Tarte hau Tolosa Motorrek babesten du, Peugeot eta orain baita Kia Motors etxea ere. Hemen aurkitu dezakezue Zizkamizka gunean, Zizkamizka koskan, elkartu gera bosei personaje lagun enpresa eta txuleta festakin uztartuz eman nahi izan dio herritarrantzako beste aukera bat, pintxok, miniaturako sukaldaritzain da baita ere, edariak ebai, eta dauzkazue txuletak indako hamburgesak, dauzkazue saltxitxak, dauzkazue aukera hundik eta etortzeko, dastatzeko, ondo pasatzeko, eta betan pera merezi du gune hontan musikaz blai inda baita ere, eta gastronomiaz blai iteko. Txuleta festan uztarrian jarrita, haragiai emana izan dio protagonismoa, ez? Haragi festa nola dan, txuleta festa nola dan, pixkat haragikin ze ikusi duen parrillakin etorri da txomin baita ere, batean, kulinarikoak etorri dira, oso pintxo bereziak eta elaboratuak dituzte baita ere frontoiakoak ere, hori beti ondo, soranatik ene bai, eta gure bai, jaratekik hasi gera ateratzen pixkat dendatikan eta oso gustora. Gelditu dan jendeantzako aukera interesgarria, benetan, divertigarria, juvenila, eta gazteak eta helduak ebai, eta umeak, eta ustez pintxoa denantzako. Produktu guztiak utzi dizkigute edo ekarri dizkigute Euskal Herriko produktua, Eusko Labelek, eta berekin inditu produktu guztiak, hogei txuna behintzat. Gune honi, txuleta festan, nahiko patxar gelditzen zen, ez? Eta indarra eman nahi izan dio, eta gure harrituta, espero gendun olako giro honakin gaina, jende hurbiltzea, eta benetan arrakastetxua izaten nahi da, eta oso gustora gaude. Tarte hau Tolosa Motorrek babesten du, Peugeot eta orain baita Kia Motors etxea ere.